Lagunok, arratzaldeon eta ongi etorri beste egun batez txorienera. Patrizia Biteli eta Zigor Iturrieta zuei kosinatzeko prest eta atzo aurreatu nizuena. Nik gaur errezeta gozo batekin hasiko naiz. Eta Biteli? Ni errezeta gazi batekin gainera gaur ingo bolako aldaketa bat. Bai. Ze Zigor, Indi aldera doia, eta nik bakai hauekin ingo errezeta bat. Beraz, paperak aldatzen bagabiz, ez dakit. Claro, igual urte batek eragina jau gure influentzian ta, ez da? Bai, eta, ez du, gu hemen bakizu irekia gaudela, errezeta tradizionala, kanpokoa, barrukoak, antzinakoak, gaur egungoak, denak egiteko prest gaude, eta zuek, mesedez, zerbait prestatzea nahi zuek guk, idatzi txorienea@eitb.eus, eta eskatu, aizu, gureiko neuke, ez dakit ze, egon naiz oporretan, ez dakinun, eta hango errezeta hau, aber aurkitzen duzuen da. Horregun, sarean egizan bilatu eskero, edo zela aurkitzen da. Nik holako txai tarta bat egingo dut, alba dut denbora ematen emango diala, te batekin lagunduko dugu. Aize ona. Eta, osagai pila bat dauzkagu, baina, ikusiko zuen nola erraza den egitea. Hau egingo du, espezie nasketa egiteko, espezie guztiak batu eta nasi ingo ditu. Gero krumble bat ingo du, horterako, irin ezberdina nasi azukrearekin da koko olioarekin, eta labean, 15-20 minutuz, 150 grautara sartuko ditu. Eta gero, tarta ingo dugu. Bananak, koko esnea, oliba, azukrea, almendra irina, arroz irina eta hartu almidoia, legamia nasi, hauek ondo berrindu eta 35 minutuz, 150 grautara labean sartuko ditu. Krumblea gainean dutela. Eta gero esan dagoa, te beltz bat ingo dugu, espezia nahasketa berezi honekin baita, eta, uste tarta hau holako kafesne batekin, te batekin, ero hobe jungo dala, eta horregatik, lagungarri moduan erabaki du, te ontzia daukau, te beltzekarri du, eta, basiko naiz, gure nasketa berezi honekin. Zer darama nasketa honek? Hau saltzen dute egin da uste dut, nik ikusi izan dut inoiz, eta bestela etxean eitea badaukazue. Orduan, behar duzuena da, aniz berde eotua, neurriak gero azkenean jarriko izkigu zeioan bukaeran, orduan lasai. Jengibre hautza, gero, hau hiltze eotua dauka, usaila dauka hemen ikusgarria. Bestaldetik, intxaur muskatua, hau ere eotua, piper beltza eotua, eta bukatzeko kardamomoa. Hauek nasi eta gero, krumleari gramotxoa botako dio, beste honi 6 gramo botako ziot, koiaraka handi batero, eta teari koiaraka da txiki bat. Orduan, danak eukiko toke, berez. Bai. Eta gero, jakizue bai, hau espezia honen nahasketai, Indian, txai masala bezala ezagutzen jako, eta, merkatari bakoitzak, dauka, bere formula, hori Russell Harut, Marrueko saldian gertatzen den bezala, edo kurriak itxeitxusten bezala Indian, txai honekin bebai, batzuk jartze dutzie kardamomua, beltza, beste batzuk jartze dutzie piper beltz gutxia, ez batzuk geixau. Ordua, bakoitza baduka bere erresetia. Azkenean, arakinek bozela, ez? Hemen dire, 4 gramo batekoak, beste batek 4 beharrean jarriko izkioagian 6, ze kardamomoa gehiago gustatzen zaio, beste batek hiltzea bota berrean 8, botako izkio 5, ez zaioloko gustatzen, eta horre, zu esan duzu, arakinak ere egiten dituztenean, beraien oholkiak eta bakoitza baduka bere ikutu berezia, eta... Badakizu egon nintzela, arrasaten izan, tripakixen lehiak eta bat. Josema Azpeitiak inda, ez? Hori bai, maikide bezala egon nintzen, da haienek. Horrek bai, baina hori ez, da arategi bakoitzak, basaukan bere tripakixak, eta igertzen zan, honek ez dakize espezia bota dutzen. Honek, tomate geisha, honek kumino aputxoa bota dutzen, honek menda, honek ez dakize, da menda saukan bate. Eraz, pentsau. Eta hori aurkiztu zien arategiak, esan publikoaren ez arategiak, Bai, arategixak eta arakinak ziren, bai. Hori da. Orduan, Nibela zer? Nibela oso ona, eta ez dakit, gaina esan, Gipuzko zuen, eta ez dakit arrasaten gauzela edo horrek influentzia eukizaben, baina hiru honenak izan ziren debagoieneko. Arrasate, Bergara eta Txabalta. Bagizue, tripak ion batzu nahi baituzu ejan, edo zinen tokitara jo, baina zerbait badago, zerbait egongo da, truko ema baldin badaukate. Ero patri botzikoa bete-bete inda. Ez dugula uste. Krumlea egiteko. Krumleak izan ditugu ezberdinak hemen, eta gaur, hau niko berezia izango da. Izango du, almendra irina. Hau, arroz irina botako du, azukrea eta gero koko olioa.
normalean gurinarekin eta izan ditugu hemen, bueno, baingo dugulako are antzeko bat, eta esan dakoa, labe 150 gradutan daukat, eta, boixe, txigortzen sartuko pixkat, gure krumble berezia. Bai, eta bueno, txai teari dagokionez, lehen esan dut den bezala honek prestatuta datozen hautsak eta saltzen die, da orduan jendeak askara itxeko, hori botatzotza esniai, holan infusio apurtxo batekin, eta baitzen dau bere, bueno, masalatai ez, txaitea, holan itxen da, baina beste batzuk itxen daue etxekua, eta ondiokan esnetan, infusionatzen daue piper beltza, baina osua. Kardamomua osua, iltziak osuak. Hori itxen daue, igual, ordu bat esolan zu motel-motelian, eta gero horri azkenengo momentuan, tea botatzen jako 5 minutu, eta horan itxen daue. Nik onartu behar dut, erosketa egiten jonitzenean atzo, te beltza erostera, nik tea goretxean infusioak oso gutxi hartzen dira, eta tea bintzat inoiz ez da beti, kafea ez. Eta, bueno, supermerkatu batera joan izan, eta lehenko da behin, kostatu zitzaidan aurkitu nuen, alako baten, kafean bestaldean hori, eta zenbat te mota dauden. Nik uste nuen, te berdea, te gorria, te beltza, baina gero hor dago, relax, txaia aurkitu nuen. Jengibrearekin, kanelarekin, ez da izer. Ez da izema, nasketa ezberdin, da ni beltza bakarri nahi ezer, beltza. Gainera, hau, txaia itxeko, bi aukera dauz. Bata, poltzatzotan datorren bai, han poltzatzotan eta erabiltzen dago, hori aurkitu nuen, bai. Eta espadoso lan belarretan aurkitzen, poltzatxo bat afuru eta belar horrek erabilita, perfectamente berdina da. Eta behitu, infusioana, niontxe geroz eta kafesali hauanaz, baina bakarrik bat hartzen dut egunean, kafesnia, eta jazta. Eta infusioak betidan ikustabe izan ja, eta 16-15 urte naukonetik. Baina, ez dakit, fuaten zinen hemengo supermerkatu batera, eta esakotzun hori, betikoa. Poleomenta manzanilla eta... gorrixa holan eksotikoren batek, fruitu gorriak, eta holan, ez da, 4 bost. Eta nik, bakitzen hori eskatzen hotzan, nire Izeba Oianari, nire Izeba Oiana bizi izan da Hendaian urte pila batetan, eta bueno, hango supermerkatutan aurkitzen zinun, pila bat infusio mota desberdin. Orduan, domeketan amamateren etxera joaten ginean bazkaltzera, berak ekatzen zozten. Bata, igual, te berdea bainiakin, bestia piña kolada, bestia ez dakiz zer da, dauren zapore desberdina, eta ontxe, hemengo dendatan eta bebai aurkitzen die pila bat, baina hori gauza, nahiko berrixa da, igual, 10 urtetan edo. Bai. Bueno, nik esan da, nahiko ez jakintzua naiz eta ezautzitu betiko. Eta gaina da, noiz atzo eren hon hitz egiten genuen, ez? Dietan inguruan da dieta, eta nik infusia beti erlazionatzen dut gaixorik egotekin. Ez, gure etxean tripa naztuta zen euskan, txamamuia. Mantzanilla bat ematen zizuten, eta hori, gure etxean hori izan da egondan infusio bakarra, eta ni beti erlazionatu dut gaixori egotekin. Gaina, ni horretzen usaiakin bakarrik, Ilekoakin zenik, ilekoetorten jatenean da tripakomian aukanean, nire amak beti, itxen zuztan mantzanilla infusioa, baina mantzanilla, berak aukitzen zen loratxuak, ez honek poltzatxuak etxean eta aukitzen zabenak, berez eta hori lora da belarrak. Eta horren infusioa itxen zuztan, orduan, behitxu. Eta erate ditut infusio danak, Baina justo manzanillai, hori da, mania bat. lehengon lagun batekin, da nik aurreneko aldi zentzu nuenean hori, ez da, horatzen naiz oin dela 20 urtero urbazara, bizikletan ibiltzero jun ginen, da, jendea ikusi genuen, txamomila jasotzen, mantzanilla jasotzen, eta bate herri eta intzena, eta enekina debekatuta omen zegoela. Bai? Bai, zen nik hori gure inguruen beti ikusi izan dut, ez dakit orokorra dan Euskal Herri guztian, baina urbazan espreski badakit. Euski loreak eta txamomila, mantzanilla loreak ezin direla hartu. Orduan ez, eta entzun nuen, eta antza debekatuta omen dago, jende pila juten zala, eta, Zera desagertzen da bilena. Arrapar, arrasar. Osa, dana aurretik amaten zutela. Urbazaldian basauze, eruen zuen etxetiko lan manzanilla poltzatxo batzuk infusioak itxeko, da handik esartu ezebez. Bai. Bueno, ni oina ziko naizenan hemen nasketa bat eiken. Joango dira, bi banana, eunda bertamar gramo ero barritu, baina txikia dira hauek, eta nik uste dut hortik jungo dela gutxi gora. Koko esnea eta azukrea. Hauek ondo birrinduko ditugu eta ero gehituko diegu, almendra irina, arrozaz irina, hau harto almidoia da, hau altzagarria, ero esan dezagunoko legami bat, eta oliba olioa. Ondo birritu, eta barruan labean dugu krumblea gero gaineti bota ondoren, laberatu ingo du berriro. Lehen, esan dizuen, nasketa, pixka baneukanan nazita lehen, krumblearen nasketa prestatuta ekarri du lehen, etxetik,
eta han egin duan almendra irinean, zegoen gramoa, esan dizut, honi bote emar dio, batzuk esango zuen, ez dio bota. Bueno, ja nasitak harri dut. Oin bai botako diot, eta hasieratik gainera, gutxi gora era, 5 gramo ero beharko ditut, nik uste dut horrelako zerbait izango. Osaia, potentia da, ez da? Hiltzea, eta hau kardamomoa gehien nabaritzen diena dira. Bai. Bueno, hau, da edari bat Asian, urtietan eta urtietan edan izan dana. Baina, 1835an, Britainiarrekin zaudien, ospetsuz, azkenean hasi zien, te ostoak bebai gehitzen, han zaukien edari honi. Orduan, han hasi zien txai guala, deitzen dien honek gizonak dizaten die batez be, kaleko postutxotan ataratzen, eta horrek edarixak itxen. Eta horrek edarixak ni egon nintzenean, 6 rupiatan zauzen. Zenbatean daude rupia, hau da, 7-10 zentimon artien. Edalontzitxo batek. Kalian ataratakoak, eta esotzun ematen, han paperezko ontzixak edo plastikozko ontzixen ordez, enboten zotzuen bustinezko batzuk, baina hori zuretzako izaten zen, gainera izaten zen bustinezkoak, ez dakit igual labian sartu baino lehen edo ez, baina horrek ezin zien gero berrerabili. Eta orduan ikusten dozu kalkutako eta kaliak, bustinezko ontziz beteta, ze jendeak itxen dagoena da, eran da utzi bastel baten? Bastel baten orduan gero, hori uste igual berriz urtuko dala ez dakit, da berriz erabiliko dala, baina bai. Jaso, eta erabiliko itxuztela beste zerbaitetarako? Hango paperezko edalontziak eta bustinezko edi. Eta jendeak hartzeitzu, zuk zema kafe hartzeozu egunien, nik bi? Osa, nik bat, zuk? Bi baino gehi ez ditut hartzen normalean, bi. Jendeak indian lau txai ataratzeitu, egunien. Eta honek, azkenean, teina dauka. Teina, esnia eta espeziak, bai. Baina, potentia edari, potentia da. Bai, eta hortan teetan beba ikusi nituen, kafe deskafeinatua bezala, teak, teina gabekoak, eta ja... Bai, hori ja dana asmatuta dagoa. Dana asmatuta, bai. Bueno, bananak, ontako olako banana pixa, ja, belzten ilunak eta baldin baduzkazue, are eta hobeagoak, gero eta helduagoak, hobea dira. Eta hor askotan, jente guzti, horre, ubeldu beltza eta ez da izer da, horrek erabili. Mesedez, horreko gauzetako izoski bat iteko banana ero, erabili, eta agian, ze hori, txarra ez dago, heldu egia, baina dago goxua, oso goxua. Gozoa. Bai, egia da, biztatik ez dala sosten. Zenba jente gusten diozu hori, eta batez egun meakoa, txarra dago. Txarra ez dago. Ona da, heldu egia. Baina, horrelako errezeta batean ondo etortzen direla ba. Nik izan da, bananak gustetan gatera berde-berdia duzenien. Osa, ez berde-berdiak, baina, bai, gustetan gat... Baina hori gara, gaina, ez dizuiten nolan mingaina nolan egin. Ez? Ez dakit zapore aldetik da gehiago gustatzen ganta, testura aldetik. Bakit, arrar benaz, bai. Eta zein esango zenuke, ja, esan dugu, urte bat daro egula hemen batera grabatzen, eta zein esango zenun, dala nere infusio gustokuena. Zenik hemen kafetxua da, atzen dugunean kafetxua txorienenik infusio hartzen dut. Orduan, urte bat izan dozu, fijatzeko, ze infusio hartzen dugu Patricia Bitelik txorieneko kafe tarteetan? Ba, infusio hartzen duzula. Bai, pista bat. Ez dut pistarik emongo? Pista bat, Patri! Ez dut zu ezagutzen? Zenbat azukre botatzen dio ni kafeari? Zuk ezer. Bat. Bat bez. Karo! Hemen, ez da, alpille. Baina infusioa, baina hor, tea izaten dugu berdea, eta, nik esan, te berdea. Nire gustokuena da menda. Ez dala te bat, da infusioa da. Azkenean belar bat, infusio bezala hartzen dala. Eta, azkenean, jendeak hori infusioa eta teen arteko desberdintxasun hori ez dauka oso argi. Eta bai, benda, azkenean da super freskagarrixa. Ja, baina, berua badau. Berua badau, bai. Bai. Freskagarrixa beba izen. Ni menda... Menda infusioa eskatzen gustatzen? Egia, beto, lehen poleo menda bai eskartzen nuela. Beto, hori gustatzen zitzaidan. Baina ez dait, menda bakarrik ez dait hartu doa nina, ez? Hemen txorieneko hartuko, menda hartuko bixar da, Ba, horre, bai, eta inizan ditut, olako infusioak, bai, eitea hemen gure te ontzian ero, freskoarekin inizan dut, errezetan baten baita erabili ere. Baina, bai, nik hori postrekin erlazionatzen dugu jo. Bueno. Olakoen bat. Bueno, oliba olioa bota diot, batzu nahiz,
gurina bota aldiote, koipe bat behar dugu hemen. Koko olioa nahi izan ezkero, berdin zego, koipe bat behar du, margarina, oliba, gurina, nahi duzuena. Orain, berriro ere, hartu irina, almendra irina, eta hau ere, berriro, ez paukazu horrelako irabia gailu bat, betiko eskuzko irabia gailua negekin, jarri ontzi zabal batean, eta ondo birrindu, eta ero, ondo nasi behar da, Eta, zigor, txai tarta honen testuri izango da, bizkotxo batena bezalakoa? Ez, esiagoa. Esiagoa, ez? Bai, da neko... Brownie baten antzerako edo. Hori da, bai, brownie bat izango zen gehiago. Eta horretin nik uste dut, bai geratuko zaio, gainekaldea kurruskari pixkate gure krumleari esker, bai? Baina barrukoa, holan, niko esea izango da. Eta zaporea izango da pixkat, banana izango du, baina espezia nasketan ikuste dut hartuko digula, Oso, no? Hemen, legami hautza botatzen diogu, baina ez pentsa bizkotxo bat bezala esan dakoa. Ez da bizkotxo bat bezala altzatuko. Honek behar du, oza, gatuko da, niko trinkoa eta buruan ematen maizulako bate. Kontuz. Zein zan egin dena? Bolo domel. Madeirakoa. Bai, egisa da, horrek pixatzen zauen, Hane pixatzen zauen. Eta hau antzeko zerbait da, Honek, holan, leku lehor bat, holan, ondo izaletan eta holako latasko ontzi batean ero, nik uste dut honek aste bete, lasai asko, esea eta goxua. Gure txian proba inuen da gutxio iraun zuen, Bai. Ze horrek irauten zaben urte bat edo, ez? Bolo domel, urte bete. Gabonetan egiten dute eta hurrengo urteko gabonak arte irauten duela esan zuten. Bai. Nik, hombre, egia da enitzen arrizgatuko. Bai. Ez da egite, zerbait urte bete etxian, leku batean okupatzen. Igual geixegi da, baina egisa da betxu. Horrekin adisa hartzen dotzut, eta ingo berda espezien inguruan, ze jende askok badauka ez, igual oindala 3 urte mozotzien pixua, eta joan ziren pixura bizitzen lehengo aldiz, eta erosi zaben olako espezia sorta bat. Eta oindala 3-4 urtetik bardina daukia. Erabili gabe. Ez erabili gabe, erabiltzen dabe, igual, albaka. Albaka lehorra hori, ez? Apurtxo bat. Baina poto hori, oindala 4 urte erosi baldin badozu, horrek ez dauka ja zaporerik, ez dauka usainik, ez dauka espeziak bai, bueno, bere iraupena badauki, ez? Eta nik uste dut bolo domelen... Txartu ez dira egiten, baina eski ez daukate... Zaporia galtzen dago, Txartu ez, jarri eta ez dutzu kalterik ingo, baina, bueno, onurarik ez dakit. Azken jartziarren, ez botatziarren, ez? Bai. Eta bolo demel, bueno, ez dakit, horrek... Espeziak eta bolo demelek, berdina ireton da, urte bat. Urte baten ostien... Eta, zenbat etxetan, ni onartzen dut, espeziak azkenean behin baino gehiotan esan dugula. Gu ere pixka sota, zaldia eta erregea pagara. Eta etxean erabiltzen ditugu 4. Izan, 8, 10. Eta zenbat denbora ematen gure etxeko espeziak armairu hortan, batzuk seguru eramango dituztela 6 urte erolan. Bai. Honek hemen hau burrukan, azkenian eskuzkoa sartu beharko diot, Ni euskorra nahi zuzegit zeiten. Bueno, horrek bauka pasentzia behar dau da... Hori da, lehen esan duzuna, ez? Azkenian ze nahazketia, da trinkua, da horregatxik, likido gehiago sartzen botzazu, azkarra hau irabiatuko da, baina gu nahi dugun testuria da krematxua, ez? Bai. Eta horregatxik, pazientzia behar da. Pazientzia, pixkat, eta koiara bat. Koiara batekin egia da, zerrin honek koiara gabekuk. Bueno, berriro pixkat gehiago birrinduko dut. Eta esanakoa, izaten mauzu olako silikonaz kontzi bat, horrelako labeko erretilu bat, bertan ezer gabe. Nik metalesko kontan erabiliko dudanez, jarriko dudanez, hemen labeko papera, errezena hori da, eta labeko papera, hemen truko erakutziko dizuet, moldatzeko paretetara da, hola nima da. Hola, bitu, haitu, zuen bizitzako lehen lasterketa inbar duzue. Korrika. Egiten baduz, egin duzu korrika inoiz lasterketa inbar? Animatuko zinen, Patri? Ez. Ez? Ez dotin, ez nintzen animatu. Bueno, aitorren dako, hau da gure taldean baduzko afizio. Gentea, dorsala jartzen duenean, ez? Dorsala. Dorsala bien nahiko trinkoak izaten dira batzuk eta korrik egiten molestatu. Pixatzen dabe? Ez, pixatu ez. Pegatina bat pentsatzen zala? Zera, papela olakoa da. Orduan, gure gorputzera eta moldatzeko, hau ito zuen, hola? Eta ja,
ez da trinkoa, bestela da folio bat eramatea moduan hemen pegauta. Eta folio horrek azkenean batzutan molestatu egiten du. Bau, ja, jartzen duzu holan, zenbaki ikusi marra, noski, ez da zutzi holan guen jein izango esan monekin berdina. Ja, truko hori nik ezagutzen dut, da askotan erabiltzen dut, bat ez karratu denako. Dorsalakin ez, ni pastelak eta itxeko. Biteli, bitu, aurten gudan, nire inguruko 6 pertsona, gaina animatu dira, eta hasi behar dira korrika egiten da, gaina batzuk uste doazela urrian Iruñara, ez da, 5 kilometroko lasterketa bat itera. Oso txarra da belauentzako. Nik nahi xau dut gimnasioan aritzea. Gainera, aurten, niretako iraia beti izaten da, urtarria baino gehiago, hasierak eta emoteko, denbora, txoriene hasten da, eta, mutia punta da nerekin gimnasiora. Orduan, bai, bisok joango gara, ezakit izango da aitzakisa geixen joateko, baina, bueno, bai, ni geixen gimnasio salianaz. Aspertu idean, gimnasioan patera. Zara aspertzen zu 4 ordu korrik aitzen? Baina toki ezberdinetatik nabil, toki berdinean ikustenan Jose Ramon, hor da hola? Jose Ramonek ez da birauten nik irauten duten ordu bat. Gero, han bestia da hor iskietan. Bueno, podcast bat entzuten duzu, EITB podcast. Podcast berri bat gero pasako dizut, oso ona, tipa katalana bat. Sukaldari, oso sukaldari interesgarriei, elkarrizketa egiten ordu betekoak, dira elkarrizketak. Eta egi potoloak eta gauzandiak esaten dira gure ogibidearen inguruan. Maria Nikolauena. Maria Nikolauenen, bueno, bere buruz asko itxen dau, asko injou berba txorienen, da sukaldari katalan bat, berak itatzezaren kozinei barbari da TV3-eko... Hori ez da. Bagia da, ostra, horre, hasi nahi zentzuten, egun hauetan, eta ja 3-4 ero entzun ditut, eta gure ogibidearen inguruko, ostra, gauza batzuk, inoiz ez direnak sukaldariak animatu esatera, eta... Korreka etxen dozunean zuk podcastak entzute itxuzu? Ez kotxean nagoen. Kotxean zauzen. Ez kotxean, ni horrekin nago, niko moskeatu eta orain jendea mendian aurkitzen ditudanak katxarro, kasko hoiekin. Zer hainbat susto izan, ikusi ditut jendearekin, kasko hoiekin, nik ez zait. Nire noa esaten inori musika ero esentzuteko mendian, ero pasioan da bilenean. Baina volumenarekin agian, ze egia da, ni batzuei atzeti pasatu junaiz buiaka, esan kontuz banoa eta entzunez, gainean egon arte, eta nire noa esaten natura entzun behar duzuela, txoria kantuan, segurtasun gauza bategatik bakarrik. Segurtasun kontua, eta norbaiti zerbait gertatzen bazaio, eta oiuka badago, zu handik 10 metrora lagundu, zu jungo zara horren zuten, pinpinela. Mendikate, hori da, eta ez duzu entzungo persona hori. Eta horregatik bakarrik, ja besteekiko errespetu pixkateatik. Nik horregatik bakarrik, nahi xadot gimnasiora joatia. Ze horre ez da ino ezek laguntza eskatzen, musika aldo zuen zuen. Bitu, nio inpres nago, lehengunio probatu nituen, eta ondo lagun batek erosi ditu, eta ikusi juzu horiek aurikular bereziak ezurrera doazenak. Osea, da, diadema bat bezala. Notiz ikusi dut. Eta ez dituzu hemen sartzen da. Hemengo gara ezurra ikutzen du, eta vibrazioak egiten dizkizu. Eta musika entzuten da, musika, baina era berean kanpoko guztia entzuten dozu. Eta iruditu zitzaidan zerbait, noizbait. Hori, ahalmena izaten badozu bai, isolatzeko beste soinuak, ez? Zer nik askotan, bastak, zehose entzuten nau, telefonoz berbaitzen nau. Eta norbaitxek hitz egiten badozta, gorroto dut, ez daukat ahalmen hori isolatzeko saratak, orduan, ez dakit, irratisa entzun, da gero nire inguruko dana, ez dakit guzteko jaten? Bueno, mendira eta joateko lehen zuk esan duzuna, honekona daukana da, entzuten duzula, musika entzuten ari zara, eta era berean inguruko dena entzuten duzu. Da, ez dakit izango zen, eta bitxi iruditu zitzaidan, da egia da vibrazioak nabaritzen dituzula, eta oso interesgarria, eta zanen, bitu, mendian, teorian bizikletan ezin da, uste dut. Teorian, esaten dozu, zeba? Ze jende pila bizikletan kaskoak indoa. Nik banak izan edebekatuta dauela, anekdota bezala, herri hoxan gauzen, eta lagun batek esan zauen. Nire zen narra gero eguardixan etorriko da, Azpeitxitik zatorren. Azpeitxitik, herri hoxara, bizikletan.
Eta nik zatzen, bueno, ez dakit ekarriko da musika hola oseos eta zen, hori debekatuta dau. Hainbeste ordu lan bizikletan da. Errepidean juten bazara, eta kirol batzuetan, mendiko lasterketetan ez da debekatuta. Izuna jartzen dutzu, ez? Bai, debekatuta. Zuk askoekin ez zintzara jun errepidean bizikletan ibiltzen, baina jende pila bat egusten da. Eta kirol batzuetan triatloia munduan nibakit mendiko lasterketetan jendea baiz, aiten ditugunak 20 ordu mendian daura, batzuk erabiltzen dute. Baina triatloian debekatuta dago, errepidean ibiltzen direlako bizikletan, eta esaten da dela kanpoko laguntza moduan. Bai. Hau da, zu gaizki zoazenian holan, kriston bajoiakin jartzen duzu, motibatzen duzu, ze musika jartzen duzun, eta horre lagundu iten dizula. Bueno, nik dopin bezala ez dakiterla. Dopin musikala hori barri xaran, ez dako dentzun da. Baina egisa da, kirola itxeko da holan, betxunik, justo gudan ontxe biendamen galdu ditut honek. Hori seinale bat, erosi barri juzu horrek ez urrera bazenak. Bueno, ontxe, nire ikustot txorinetarrek nahi dauena entzun, da zelan doian errezetia, da errezetia eguruz. Krumlia, bakizu hemen txigortu hau, ez? Krumlia gukin izan ditugunean txigortu hau atera beharko zen, ez? Bueno, guk hau, hemen indugu pixkat txigortu bakarrik. Eta orain, honek labean, beste, boixe, erabiltzen baduzu aize gabe, 160 gramo, gradutara parkatu, 35 minutu, eta aizearekin 20 gradu beti jetxi behar dira, aizearekin erabiltzen baduzu. Orduan, 150-160 gradutan, 35 minutu izango du, eta erdi inda dauenean, gure txatea hartuko du, ero tzaitea hartuko du, infusioa, eta jarrituko du. Gure tarta dagoeneko egin da, eta dagoeneko txigortu zaigu pixkat gainetik, kolore polit hartu dugu. Goitxura ez, kurrus, oi betxu, bai, gogor dago, kurruskari dago. Hartu pusketan, oso guztien zuten. Bai. Bueno, oin ingo duna, gure te berezia, hortarako espezia nasketa hemen irakiten botako dugu, eta okingo hemen pixkat irakiten, zapore hartzen, eta gero tea, bengo du infusio normal bat. Eta azkenean, honek ez duen ez tea, ez da komeni irakitea, izango da, utziko pare bat minutu, hemen infusio, gure espezia borborrean, eta gero, ona botako dugu, eta esne pixkatekin eta azukre pixkatekin, utziko dira. Oso, no? Azukre hain botako dut, edo lan urtzen. Eta espezien artean txai, edari honek dauzkan espeziak, ez? Jengibria. Onurak, ero zer, ekarri da, zu pixkatan. Onurak, nundi datorren, jatorrixa. Bota, bertsoa. Jengibria oso ezaguna da, azkenean badauka zapore pikante hori, ez? Aroma pila bat oso usaintxua da, eta erabiltzen da, plater gazietarako, olako akurriak itxeko, olako salteatuak eta holan, eta, Indiako kasuan, txai infusioak eta itxeko. Gero nik, normalian, erosten dut honek sustraetan eta etorten dienak, eta batzuk etortzen di holan bandejetan, eta kantidade pila bat etorten da. Orduan, hori be holan, xaflatan moztu eta infusio batei botatzen badotzazu, esaten daue, badaukala propietate antiinflamatorioak. Katarroan dako eta estarriko bina bitunik, agian egin beharko dut. Ia, hori, Silbana etortzen zanean, da berak askotan hartzen zuen, da hori hartu xerratan moztu, urarekin irakin, euki pixkat, zenukan, minaren arabera, irakiten denbora gehiago, ero bakarrik, irakite zuenean jengibre bota utzi 10 minutu, eta gero, edatean goxua izateaz aparte, oso niri behintzat probatu izan dudanetan, egin izan dit, eta beira, atzo nintzen joan antzarretan azkenean, estarria daugat ikututa, baditik, baina, Bilboko jaixetatik. Gutxi gora, bera. Txorienean hasi nintzenean bakizu, ni hemen atea zitzaizkila dala olako lobro operatu behar izan nintzen. Bai? Bai, pila bat, eta ikasi behar izan nuen hitz egiten, da gehiagik forzatzen nuela. Bene. Bai, denbora gara, denbora gogorra. Gutxinaka ikasten. Aniz berdia bebai, eramaten dau txai edari honek. Eta ez da nahaztu bier, txinako hau izardunaken, aniz izardunaken. Hori beste bada. Batzuk jartzen dut, ez roskilei, San Blaseko gaietei, da hau izango zen, saltzen dute olako ale die hasi antzeko batzuk olakoak. Nik hori, ez dakit leheneko kontuatu zareten eotu egin dut, baina, usaia, anisa, totala. Eta nik gehien
oraindik hiltzean hartzen du, ni hiltzean aizozu hiltzea Bai. zalea. Bueno, hiltzean izena dator, bere erdoian hiltzean itxuratik. Bai. Ez, azkenean hiltze bat estatik ikusi duzuen espezie bezala, baina, badauka holan, ez? Holan txapeltxo bat, Bai, eta ero puntan, naia bukatzen da puntan, Hori da. hiltze bat, bai. Eta horrek egisa da daukala zapore, mingotxa puntu bat badauka, eta badauka zaporia potentia. Esan dezagun. Ni kanela asko gustatzen jat, kanela Bai. oso ezaguna da, azkenean gozogintzarako eta asko erabiltzen da, baina, Indian, ekialde hurbilen eta bebai plater gazietarako erabiltzen da. Asko. Beraz, kasu honetan bebai, badauka hor, gure txai masalean. Era kardamomua. Eta kardamomua badau bai berdia, da beti ezagutzen duguna, holan izaten dira hasi batzuk, ematen daue limoian hasixak. Bai. Horrek ez, antzerakoak, izaten Bai, die handixauak, baina berdiak, bai. apur bat handixauak, eta oso usaintxoa bai, nik pentsatzen zitriko lan puntu bat badaukiela. Bai. Baina gero dau, kardamomo beltza. Eta hori da, badauz munduko espezietariko, garestixenetariko bat da. Abitu, ni beltza ez dut ikusi inoiz. Bai, beltza da holan handixaua, borobiaua, hori Indian eta asko erabiltzen da. Aha. Bai, hemen ez da ikusten. Eta hori bai erabiltzen da infusioa itxeko. Eta azkenik, intxaur muskatua. Beraz, espezia hor nahazketia badau deixente. Eta gero esan duguna, batzuk piper beltza botatzen dutzie, beste batzuk beste espezia batzuk. Intxaur muskatu baita, jendeak gehiago erlazionatzen duela, kasu hontan baita, Bexamelarekin, ez? Bexamelarekin, ero holako kontuekin, ez? Eta ez duela imaginatzen posturaten. Nik askotan, esan dute, hemendik 50 urte aurrera ingo gustatuko litzaidake joatea etorkizunean ero, eta Euskal Herrian, orduan zer ez eta ingo diren ero ikustea, ez? Eta seguru betikoak egongo dila, baina nik uste dut, nire etxean bintzat ikusi doan, ez? Espezien kontua, gure etxean lehen piperbeltza eta piperrautza besterik ezien erabiltzen, ez? Eta, gero, espagetia pasta eta ezagutu genituenean, oreganoa, albaka, ez da izer, espezia pila bat sartzen hasi ziren, eta, lehen esatu nuena, ez? Etxean egoine gure espezia ontzia irekitan, nire etxean 15-20 espezia ezberdin badauzkat, eta esan dagoa, beti denak ez ditut erabiltzen, baina animatzen naiz gauza ezberdina probatzen. Nik pentsatzen gertatzen dara, lehen esan dugun bezala, infusioekin gertatzen den bezala ez, igual, indala 10 urte egoten ziren, te berdea, poleo menda, eta manzanilla. Bai. Eta gaur egun badukatzu ez, hau vainillakin, beste ez dakize, hau detox, bestia erlaxatzeko infusioa. Hori da saltzeko, horrek die. Pila bat dauzela, eta espeziekin bai berdina pasatzen da. Indala 20 urte egongo ziren, perrexila lehortu hori, piperrautza eta beste 2 edo 3, eta gaur egun soiaz, eta ja dauz, espezia pila bat, merkatuko danak, eta gero nahazketa ezberdinak. Aragietarako ez dakiz pila bat dauz. 50 urte barru, juten izan etorkizunera, 50 urte barru espero dut, perrexila lehorra hori desartuta, ez inok ez erabiltzean bezaz. Ez du ez zertako bali horrek. Sentitzen dut, hemen nire maitasun guztiarekiko perrexilari, baina jakina perrexilak. Plater bati ematen dion guztia. Eta beste lehor horrek ze ematen dion, itxura bai, baina zaporea zer ez. Espezie batzuk hori, erromeroa eta eskaiak lehorra dauzenean, horrek irauten daue usaintxoa dira. Albaka eta perrexila, zero. Eta gaineak egin bat jakinda, nolako espezia diren, berdean, freskoan dauden. Katillu bila ebili naiz, baina atzean dauzkagu orduen. Hau jasoko du pixkat, katillu batzuk ekarri, esne pixkat hemen daukat, gure infusioa prest, eta, honek eskatzen du, non baitetan busti berra. Hori zagardua izaten basan moruen, Hau ez dute holan, pixkat, ostutzeko. Hori itxen daue, nik uste dut gaurkoa da, Marrueko zaldian da itxen daue, hori da, gero holan eraldintzi saldatzen daue, da hori izaten da osteko. Hori beste prozedura, bai, gu honekin nahiko dauko. Hau, berorrentzako, hau niretzako. Baina ez niretzako. neaputxo bat, ez? Ez narekin nahi duzu, bai ez? Bai, mesedez. Esne laino batekin? Horoxe, Hornaxe. Nik eske hau, arraro itzaitegia da. Eta gero, kafea infusioa da, eta ari ere esnea botatzen dugu, eta oitxura daukagu, eta gero teari eta esatezu, esnea nola botatzen diote horri. Biteli hau utziko Imanolek eta gero daztatzeko, zuri pusketa txiki bat oran. Bai. Baina altzago lan gure txorinetarrak eta ikusteko. Hau, Patrizia eta Zigorren gaurko errezeta da.
Ja, ondan esaten, Txai tarta. Hartu. Bueno, txai tarta. Orduan, bueno, nik lehengo probauko tolan. Lehengo ezer gabe. Oso goxua. Gero hau bakarrik. Infusio gabe ere, janala, Baiz, gaine bako ez zetasuna, Osa, ez da bie dauela, bestakit. Igual lehorra da eta bie dauela sosetan bustitzia. Baina hau bitxu zelako gozarixa, ona ez, edo meritxen dia holan. Jengibrean pikantean abaritzen da, Hau dago, Ni, baino, kafernia aldatuan zagon. Eta hau, bustitzen bazu galditzen da askoz behar harinagoa. Hola, nintzen, nik etxean gu beti sopa egin izan hola. Ba, bueno, gaurkoan alderantziz hasi gara, postriakin lehengo, eta gero etorriko gara, plater nagusixakin, bakaiagoakin. Eta nik gaurkoan bakaiagoa, baina, ondiokan bero dauenez, Euskal Herrixan iraian gauz, engo entxalada moruan. Eta entxalada doran klasikoa ez, estatuko egualdian asko jaten dana da, bakaiagoa, laranja eta olibabeltz entxalada. Eta nola iten duzu, Patri? Kontako zut. Lehengo plantxan ingot bakaiagoa eta osten edo epeltzen utzikot. Eta gero entzalada, ingo laranja zati batzukin, tipuletakin eta osto berdiekin, eta ingo gatzospin bat, laranja zukua, xerez ospina, azukre apurtxo bat, oliba olioa eta gatza. Horrei, oliba beltza gainetik, eta listo gure entxalada. Gozana. Beraz, hori, bakaiagoa bai, aldain egosi, aldain erre, aldain hori konfitatu, nik plantxan ingot, azkenian pentsatzen jaterako dela errexena oinitxeko eta azkarrena. Beraz, bai, guke, hori, aipatu hau nizun... bero dau, lehendik piztu dugu, eta... Aipatu nizune hor Baskari hortan, Beñat Ormaetxa eta Sergio Ortiz de Zaratekin ikasi nuela, hori, egiten, txal masaiei botatzen karamelu hori ospinarekin, baita egin genuen horrelako ensalada, ensalada izan zen horrelako errez bat, eta egin genuen egaluze hartu, moztu, eta plantxan egin genuen, gero epeltzen untzi, eta ero egin genuen pusketatzuk, tipuleta gainetik, oliba batzuk, eta hori, oliba olio txorrota bat, gatza, eta hori ensalada moduan, zerbitzatu egin. Eta zan, hori, normalean egaluzea eta beti hori konserban erabiltzen duzula eta, plantxak beti ematen dio beste ikutu bat danari. Beste zapore bat, eta azkenean, kozinatuta geratu zen, eta plantxaren ikutu berezi horrekin. Eta, Bilboko jaietan hile zuen beroarekin, izan zen, entzalada epela gehiago, utzi genuen, aspaldi genuen, baina, esan ostutzen ez da nahi gabe hori. Argi dau, ez, guk entzalada moruan beti esakutzen dugu, hori mistua ditzen dana, ez, edo ilustratua ditzen dana bebai, azkenian dala, tomatia, egaluzia, tipula, da olako gauzak. Baina, gero, mundutik ziazu ez, eta entzalada, edo zer gauza ditzen jaka. Edo zer. Ze hori. Nik ensalada identifikatzeko ospinolio bat. Ospinolio bat, ez da, bai. Azkenean, ez, edo zer da, ospinolio bat eramaten duela, ja, ikutu hori badauka ensaladana, eta berdin da, babarrun batzuk izan, txitxirioak izan, letxuga izan, brokolia eta salorearekin eroindako zerbait. Beitu, ikarri biot, Tailandian, oindala aste batzuk, ikasi nauen itxen, han itxen dauden, entzaladat oiaskuakin, oiasku xeatua egosixa, eta gero, botatzen olako espezia batzuk, eta hori, ontzen da, azukre apurtxo batekin, arrain saltxakin, lima zukuakin, eta ja, ez dauka inungo olixorik, edo, eta nik ez da, hau, entzalada bada, eta bai, entzalada da, eta oso goxua dago gainera, beraz? Lehenkoan, egon izen bizizan, txorienen duela 2 urte egon ginen Elorrion, delikatetxe, eta hauek egiten dute azkenean, hartzen dituzte hauek Euskolabeleko arrautzak eta egiten dituzten oioak, eta oiek lehen egiten zituzten hartu, eta, txakurrentako janari egiteko, eta olako. Eta hauek egiten dituzte oio hoiekin, paparrak kendu, eta gorputzarekin eta ezur guztiekin salda egiten dute. Iten dute salda bat, salda, benetako salda. Salda goxua. Bai.
Eta oin hasi dira, oioien paparrak hartu eta oliotan konserban, atun konserba bat izan. Zuk ikusten duzu, eta ez da, hau zer da, atuna konserban. Eta ez dira, paparrak, ekilore oliotan sartzen dituztela, zapore gehi zenbateko, eta gero hori, ensalada batik gainetik botatzeko. Eta, bueno, nik egia zen etxean, oi askoa erabiltzen duanen, oiua salda egiteko, gero nik hori ez dut botatzen, orko aragia erabiltzen dut. Eta ensaladan behin, baina hori adotan indut. Hori Txesar ensala famatuak oi askoa dara ma, ez? Txorienen nik ekarri izan dut. Hori oi askoa potuan eta argi dau, bueno, beste aukera badala, ez? Eta ondo irauten dauela. Hemen ingo, gatzospina, zigorren seinale, entxalada bat dala identifikatzeko. Beraz, olixua, gatza, botako zabe bai, azukre, pixkatxo bat. Hau, Tailandiatik edo ez dakik geratu jaten hau azukria botatzeko. Asko erabiltzen dutenan? Puf, kontakotzut erresta bat itxen dutenien, baina pila bat. Eta gero jarriko zabe bai, xerez, ospin, apurtxo bat. Beraz, hau nahaztu, bakaia bai, zutik endukot. Eta makaiagoa ipatu, eta, Portugal etartzen zaigu, Euskal Herria eta Portugal, noski, eta hor, nik enekien, baina antza, hor, esaten dute, harremana bakaiagoarena eta Portugaldarrena, 10. mendetik omen datorrela, beti, makaiago iparraldeko herrialdeetana, Norvegian da, arrantzatzen dute, Euskalduna beti joan izan dirara, eta Norvegiarrak etorri omen ziren, beraiek gatzetan konserbatzen omen zuten arraia da, eta Portugalera etorri omen ziren gatz bila eta horre intzala beraien arteko harremana, eta hortik omen datorrela Portugaldarrek eta makaia badukan beraien arteko harremana. Nik esango nuke hori, eta Portugaldarrak marinel oso trebeak eta oso onak izan direlako, bakaiaoak hainbat eta hainbat gozete ekien dituelako, eta gozea zeuenean, non baitera jumar ziren, eta ara joateko gai ziren marinelak, Euskaldunak eta Portugaldarrak tartean zeuden, abilak saleak izan ginen ara joaten. Abilak, saleak edo gozea saukiera, ez? Baina, hor zenbat, bakaia bataz janik uste dut hemen izin deula, asetu arte, baina zenbat eta zenbat anekdota dauden, eta esan dakoa, Euskal Herrian, GR-a, gero hauek ibilbide luze bat badaukagu, makaiagoarekin lotuta dagoena, hau da, ardoaren eta makaiagoaren bidea deitzen dana. Eta hau baliatzen zen, itxasotik, kostatik, oionera eramateko makaiagoa, eta bidaia, bueltako bidaian, zer eramaten zuten, oionetik? Ardaua. Eta hori, itxasontzietan sartu, eta, hortik banatzen zuten, eta orduen, Ez da utxarto, Ez da, Tratu hona da? Tratua, bai. Nik aukeran, ni peintza, olako pirata bat izan duan izan. Bai. Bide bazterrean haute zien lapurra. Ni gehiago itxango nuke oionetik itxasora doan bidaia. Aukeran, azkenean, jatekoa letxua batzu diela, untxi batzuk, herri batzuk harrapatu ditu, ez dakit, arrai batzuk harrapatu dituzula, beti jateko egoten da, baina ardua itea jasaiagoa. Jatekoa hemen daukagu, bai? Ikusi oso bakaiagoa plantxan indagu, eta segitxuan hartu inbin hauen bakai usati bat, eta eskuekin puskatzen da segitxuan. Beraz, hemen, oinarri bezala jarri ditugu osto berde batzuk, tipuleta, jarri dugu laranja, holan, kendu dutzagu asalata, ointxe bakaiagoa gainetik, hola bakaiagoa purtxo bat, eta gainea bakaiagoa, ona, bitxu, segitxuan desegiten da, dau puntuan. Eta hau epela jatzeko. Hotza jaleike, baina, ni jatetxe batean, enaiz goratzen nun patri, atea ziguten laranja, xerra finetan moztuta, ohe bat izuten, holan laranjana, makaia bat ala gainetik, eta gatza, estia eta oliba. Estia? Ari fin bat gainetik, Eta, zuk azukre hau taiozu. Bai, gazik oso puntu hori larainak ematen diola, nik uste du egia esan oso gutxi zeraman, Baina ematen zion ikutu bat, eta nik gero, errezeta horren berzio bat egin nuen, baina izan zen esti karameluak, birrindu nituen, eta gainetik botan nuen, da orduan, bazeukan kurruskari puntua, larainaren gozoa, bakaiauen gazia, eta gozoa geratu zen, Egun ematen animatu olako zerbait, eta hau bera, bikaina. Bai, probauko, baina momentuz prest, gure bakaiau, laranja eta olibabez entxalada.
bueno, probiko da. Saiatu eratzen, apurtxa danetatik, olan, bakaiaua, Olibak, laranja, kipula... Una, oso. oso goxua ez da. Bai, eta hori, azkenean da, gozoa, gazia... Eta hori, fruta sartzeko, hori, sagarrata sartzen dozu entzaladak. Ez, gero ez eta oikua dara, baina laranjakin bai, jendeak, botetzot atzera. Bota jozu eze, hori, freskua da, goxua, Edo honekin, bukatzen dugu gorkoa. txin-txin, Eta bihar, bihar, agur.